Bi gauzatxo gogoraratzea, entzun ditudan arrazoien aurrean, uste dut alde batera usten ari garela tranbia, proposatzen dugun tranbia ez dela berria edo ez da zerotik hasten. Da tranbia, egingo den tranbia baten luzapena. Eta alde horretatik, asko uste dut modulatu behar dela hemen eman diren alde ekonomikotik eman diren zenbait arrazoi, ez da? Bestetik eman da beste arrazoi bat rigidez operazional edo zera malgutasun gutxi izango lukela operazio aldetik, ez da? Ze bueltatu beharko lirateke zenbait zerbitzu kotxeretara eta abar, eta gogoratzea, argudio horrek zentzua daukala akaso merkantzia trenbideen garraioan. Baina hemen jundizera joango diren tranbiak ez dira joango bobinak eramaten eta gero itzuliko dira kotxeretara utxik, ez da? Bueltatuko diren kotxe horietan, jendea igual izango da. Eta gogorazi behar da, Zabalgana, Gasteizko bigarren auzo jendetsuena dela oraintxe bertan, eta seguruena gutxi barru jendetsuena izango dela. Orduan, zentzu horretan, eman diren argudioen aurrean, nik uste hori gogorarazi behar dela. Eta bestetik, jada martxan dagoen tranbian, goizetan ere errefortzuzko zerbitzuak daudela. Eta zentzu horretan oso erreza da operazioak edo zerbitzuak ere malgutasun batekin planteatzea, gaur egun egiten den bezala. Ordu punta batzutan sartzen dela jende gehiago jundizen eta abar, egia da. Guazen ajustatzera operazioen eskaintza, eskaira horretara. Gaur egun egiten den bezala. Ez diot ikusten, eta horrek ez dauka pisuzko argudiorik eta zentzu horretan esaten nuen ganorarena edo ganora ezarena, noski gure iritzitik esan da, edo gure ikuspegitik esan da, uste dugu aztertu beharko litzatekeela gutxienez gaur ona ekarri dugun proposamena, eta nire ustez proposamen hau berandu baino lehenago egingo da, eta zuek ere badakizu egingo duzuela. Eta de hecho, Grajales jaunak iradoki egin du, proposamen osoa ez bada ere, tarte bat egiteak zentzua baduela. Mercedeseraino eramatea gutxienez zentzua baduela. Beraz, berandu baino lehenago, egingo da. Bai esan dezu, bikoiztea izango litzatekela gure proposamena, gogoraziko dizut, 2008an duela urte bat, aurkeztu zenuten diseinuan 6 kilometro euskala, lineak, 6 kilometro. Beraz, guk proposatzen duguna, ordukoarekin konparatuta, ez da bikoiztea. Guk proposatzen dugu inbertsio bat egitea, mugikortasuna hobetzeko. Euskal Herriko industrialde handienaren mugikortasuna hobetzeko. Eta benetan uste dut, proposamen hau, eta aurreko gunean ekarri genuena bezala, liberalizazioa aprobetxatuta Euskotrenen zerbitzu bat jartzea Miranda eta Altsasu artean, uste dugu denborarekin egingo dituzuela. Zeren oso proposamen zentzudunak eta logikoak dira, eta egingarriak. Eta berdina gertatzen ari da, batzorde honen beste gai batean, eta da etxe bizitzarena. Etxe bizitza prestazioak ere proposatu genituen eguneratzea, esan zen iguten ezetz, baina orain aurrekontuetan sartuko duzue. Eta hori gertatzen ari da gauza askorekin. Eta zentzu horretan uste dugu, ez dakit, nagusikeriaz jokatzen ari zaretela zenbait kontuekin, eta benetan, nik uste oposizioaren ideia onak hartzea, eta berarekin batera egitea, noizean behin, ideiak onak direnean, uste dut ez da laguldadea, eta baizik eta kontrakoa. Zentzu horretan, uste dut benetan Gasteizko tranbia jundizeraino eramateko proposamen hau gaur kontra bozkatuko dena, uste dute benetan egunen batean egingo dela. Eta, itxarongo dugu ikusi arte.